masterrena kontutaratza izute, hitzartzen dizut. Bueno, horretaz gain, zesango Iñaki, atxe izan da. Perumia politena dala, munduko listona dala, zesango. Orduan, bueno, saiatu gea beste iritzi objektiboago batzuk ere lortzen edo pilatzen artizarraren inguruan. Eta ez nola nahikoak ere, eta horretara, gonbidatu nahi ditut hemen, holtzara, alde batetikan Itziar Garate, bera astrofisikaria da, eta gaur egun nahi da postdoka egiten Parisen, Sorbonan egiten ari da, eta kasualitatez artizarrari buruz ikertzen du. Orduan, bera gonbidatu dugu, zatoz, Itziar, eta hartu zure. Bestetik daukagu Xabier Landaridea, bera komunikazioan aditua da, UEUko zuzendaritzako kide da, eta Deustuko Unibertsitateko Euskal Gaien Institutuko ikerlari eta irakaslea da. Xabier, zu ere. Eta bukatzeko, daukagu Nagore Elu, bera biokimika eta biologia molekularrean gradua dauka, biomedikuntza masterra eta horretan doktoretza egiten ari da, beraz, zu ere, etorri, eta zuen iritzia. Tertuliatxo bat antolatuko dugu. Ez dakit, emateko gaudela lehiaketa bateako edo, baina, bueno, saiatzeko nahi. Eurovision, bai, hori da. Bueno, utziko jasozue bideoak, baina Itziarri ingo jo denengo galdera. Izan ere, ibere izenburua, tesiaren izenburua irakurri berreta badakizu, horretarako behar da papera. Eta da, artizarraren egopoloko zurrunbiloaren dinamika, da zure tesiaren izenburua, eta nik uste dut Euskal Herrian eta euskeraz ez dauka zalantzarik artizarrari buruz beak dakila gehien, hori ez dauka zalantzaikan, eta hori horrela izan da, galdera honekin hasi nahi dut. Ze iruditu zaizu gure izena proiektuako? Oso polita, bai. Bai. Polita eta gainera egokia. Zuek lehen, zuk esan duzu moduan, iruditzen zait, bai, sare sozial honek artizarrak ondo adierazten duela edo lotzen duela gure euskal komunitate zientifiko-tekniko honekin. Eta, zuk eman dituzun adibidez gain, artizarra planeta orokorrarekin konparatu dezuna, nik nire ikerketa lanarekin, zurrunbiloekin, konparatuta, nik badakit, zurrunbiloak, dago polo bakoitzan dago zurrunbilo bat. Eta dira oso bereziak, ze ia eguzki sistemako planeta guztietan daude zurrunbiloak, baina artizarreko hauek dira oso aldakorrak, egunero, 7 urtez egunero behatu dira, eta egunero dute itxura ezberdin bat, eta ez dakigu zergatik, baina beti daude hor. Orduan, izaera hori, iraunkorra izatearena, burugogorra izatearena, beti lanean gogotsu, ez hor aurrera eta aurrera, baina egunero ezberdina izatea, eguneroko baldintza eta egoera ezberdinei moldatu behar hori, eta oztopoak gainditu behar hori, azkenean gogoratzen dit asko gure euskal komunitate zientifiko-tekniko hori, eta orduan, dira modan polita, baina gainera egokia, iruditzen zaitu zen. Bueno, ze ondo, ze esango dugu. Pruden, zuzea horren, Pruden gaztiak aukeratu zuen izen hori, eta berutako ere, proposatu. Primera badaukagu ja, labela horrekin, ondo. Nagore, zuri urrungo galdera. Zuri ze iruditzen zaizu artizarra, holako proiektu bat martxan jartzea? Egia esan, idea izan den gazta mundiala. Askotan pasatzen da gure kasu mentzat, ni biokimikan nabile laborategietan, eta teknika konkretu bat erabiltzen azten ga, eta duda bat sortzen gazku, eta ez dakiun horren gana. Eta bai, existitzen diz plataforma batzuk, gure kasun ResearchGate, edo ezagunak engo batzue, eta hor kontsulta zenke. Ni personalki enaz atrebiu, onion horri dazten. Orduan, artizarra moduko tresna bat eukitxe, eta puntuik importantien anitzako euskeraz isatik, asko errezten dago hori bidi. Orduan, edozetu da badakat, nikon argi dakat, nola joko horten, eta askoz, nire kasu mentzat oso erabilgarrixe izango da. Orduan ze, zango da. Irizten gazta mundiala. Bai. Ze irizten diozu? Nik uste dut bi hauek esan dutela, esan beharreko guztia, ez? Bueno, gehituko dezu zerbait. Nik uste dut artizarra izango dela ikergazte bezala behin egin ostean evidente iruditzen zaigun ideia bat. Behin martxan jarri ostean, por supuesto, ohituko gara artizarra gotera eta erabiliko dugu.
Niri asko gustatu zait izena, ideia, eta gainera daukat kuriosidadea den dia jakiteko zer egingo dugun artizarrarekin, ez dago definituta oraindik, ezta? Inekik esan du lehen, komunitateak gauza bada garapen teknologiko, baina gero komunitateak zer egingo duen honekin, ez? Erabiliko dugu harreman profesionalak garatzeko, zalantza zientifiko akademikoak bazteko, erabiliko dugu lagunak egiteko, topaketak antolatzeko eurekin, ez dakigu. Orduan, nik uste dut oso momentu interesantea dela oloko zerbait, eta nik uste dut arrakasta izango duela. Nire iruditzen zait, igual egunerokotasunean bai erabiliko dugula gauza guzti horiek egiteko, baina gero badagola ere bai bigarren erabilera indirekto zeharkako bat, hori guztia egiten, ezagutzea ematen dugu gure zientzia, gure komunitatea, eta azkenean pixkat publizitate edo marketing lan hori egiteko ere bai balioko du, ez? Eta askotan iruditzen zait, jotzen deula kanpoko adituen gana edo kanpoko baten gana jakin gara gure etxean zer egiten den eta nola lortu laguntza hori edo kolaborazio hori eta orduan artizarrak ere bai izango dula pixkat hortan lana, publizitatearena edo behintzat erakusten zer egiten den etxean, zeinek egiten duen eta informazio hori eskura utzita pixkat gure euskal gizarte orokorrean gure lana erakustea eta gure zientziaren teknikaren garrantzia agerian ustea. Bigarren zeharkako hori ere oso nahi dut zailei. Sare sozialen garaian bizi gara, Xaberingo jo galdera. Facebook, Instagram, Twitter, eta Xabi zuk okerrez banago Twitterren hausia jarri zenun. Artizarra da Tinder berria. Zortziko txikian. Tinder, 40 urtetik gorako gure publikoarentzat ligatzeko plataforma da. Beste bat ere badago Grindr. Nik txantzetan esan duen, baina nizi urnago golako gauzak ikusiko ditugula. Esan nahi dut, gizakiak gara eta harreman sozialen barruan, sare sozialak ez dira aparte dauden zerbait, gure harreman giza harremanetan txertatuta dauden zera bat dira, ez? Orduan, naiz eta txantzetan esan nuen, nizi urnago horrelako gauzak gertatuko direla, ez? Ikergazten jendeak ligatu zuen bezala, esan nahi dut, uste dut. Nik uste dut, eta baina serioago, beti pentsatzen dugu igual sare sozial potenteenak akademia.edu edo ResearchGate edo LinkedIn edo Facebook horiek direla potenteak eta horiek direla alako gauzak egiteko bidea. Baina nik uste dut handi horiek ja neke sintoma batzuk ere agertzen ari direla, ez? Eta akademia.eduren inguruan diskusio interesgarria gaude eta LinkedIn ere hor dago, ez? Herramienta erabilgarri eta spamaren artean, non ja hor. Eta agian etziarrak esan duena, ez? Hurbileko erakusleio, baina intra erakusleio bat egiteko eta guk gure burua ere serioago hartzeko eta inguruan daukagu jendea ezagutzeko, seguramente artizarrak izango ditugu bentaja batzuk, beste sare sozial batzuk ez dituztenak. Orduan ni oso prudente baina oso optimista nago, ikusiko dugu, ea arrankatzen duen eta ze trakzio hartzen duen. Nagore, zuk esan dezu hausieran, jendea topatzeko eta garrantzitsua dela eta nola definituko zenuke zientzilari euskaldunen komunitate horren egoera edo bakoitza berean dago, ez dakit, zuk badakizu beste bat zertan ari dan, zure gaina zehatza da izaten da. Bai, nire kasun gure kasen nahiko zehatza da eta egiz esan oso gitxi daki hau ingurun zerretzen da. Ni nire departamentutik kanpoko jentik zerretzen da ben, ideik ez dakat. Eta hori lehenengo nire ikuspuntu zabaldu zen ikergazten. Eta ikergazten izan zen nitzako, ezagutezu beste jende bat, eta zelako gauza interesantietan lan etxen da. Orduan, oso gitxi daki hau ingurun zetan da bizen bestik. Orduan, olako gauza bat, nik uste beharrezko dela hor zentzen. Eta zer aportatzen dio, hau da, hain ikerketa espezifikoei, ez da, besteen berri ere jakitea. Zabaltzea ikuspegi hori. Nik adibide partikular bat emongo dut eta de paso propaganda bizkaten goz, eta lekirik bezala ni lehen gonabe, divulgazioko zientzia elkarte bateko kidenaz, gure herrixan ondarron, eta askotan adibidez, izlarixak topateko arazu dukitzen duz. Ez du jakitzen nundi jo, edo zeinegaz kontakta, eta gero amaitzezu betiko jentia idazten da zu, ezagutzen duzu inor. Orduan, kasu horretan, adibidez, artizarra moduko plataforma batek, nik momentu puntual baten esaten badu, matematikari batek arteko ondo gongo litzateke. Orduan, profesionalki emogon ezaken erabileraz aparte,
gure kasun oso erabilgarri izango da, jenti topateko. Askotan hori, baizlari euskaldunak nahi izaten doz, emakumezkuk eta gatsi izaten da. Orduan artizarran izan emon zuen emakumezkuko kontuz, laster e-mail bat hasiko zuen gure elkartetik hitzaldi bat egon zuen. Orduan bai, beste erabilera partikularro bat badako. Itziarretzat, galdera guain. Zuk zehazki dagoeneko praktikan, dagoeneko kuskusatzen hasi zea eta zertarako erabiliko duzu edo lehenengo pauso bezala edo? Pixkat, bai, begiratzeko eta informatzeko nire munduan astrofisika edo astro munduan, hobeto esan da, zeinek egiten duna lana horri buruz Euskal Herri mailan, ez? Zen niretzat adibidez oso harrigarria izan zen, orain dela gutxi, 2020 urtean badago misio bat Martera joango da NASAtik, eta gu zientzia planetarien taldea bertako instrumentu baten parte gea, hori banekin, baina badago beste talde bat, Euskal Herriko Unibertsitatean, kimika sailan uste dut, egunkaritan eta ate dana, eta nik ez nekin horrelako gauzak egiten zitunik. Eta orduan, niretzat ikarzko harridura izan zen, topatza edo, misio berdinean goaz, Euskal Herri mailan Leioa Bilbo ez da inurruti, eta ez nekan ideaik jende honek hau egiten zunik. Orduan, aurrenengoa pixkat, hori ez, informatu zer egiten den etxean, ze talde dauden, eta zeinek izan dezaken astro munduarekin lotura bat. Zientziaren zaintza, ez da? Bai. Lehen esan dudan, etxetik kanpo begiratu beharrean aurrena, etxean bertan begiratzea. Eta gero ez badago ezer, jongo naiz kanpora. Xabintzeko. Euskara eta ikerketa. Gaur dena, lingua franca, nola kokatzen duzue zuen burua eta nola ikusten duzue gai hau? Nik uste dut oso momentu pozgarria dela, norbaitek Adolfo Suárez uste dut zela, esan zuenean. Esango dizu Jose Ramon Etxebarriak. Fizika nuklearrari buruz ezin zela euskeraz klaserik eman, ezin zela hitz egin, ezin zela eztabaidatu, ezta? Eta, ni asko posten dago, hipotesi hori edo afirmazio hori guztiz baztertu alizateak. Eta artista arrazkenean da beste hipotesi bat, kontrahipotesi bat, esatea, ezetz? Eta gainera ez bakarrik fizikari edo fizika nuklearrari buruz, bezik eta disiplina guztia hauei Orduan, nik uste dut abiapuntu bat dela, lanerako hipotesia dela, baietz ez egin datekela eta ez egingo dugula, eta nik usatuko nuke, baita, disiplinak momentu honetan argi xamar daudela, bakoitza saiaketan dauden, nik uste dut ikusiko dugula disiplinarteko gurutzaketa interesanteak gertatuko direla, eta berehala txikik gelituko zaizkigula plataformak berak eskatzen dituen esaten dizunean komunikazio taldean, edo glotodidaktika sailean, edo antzerki ez dakizat, laster ikusiko dugula beharko ditugula beste ibilbide batzuk edo beste transito batzuk egiteko kategoria. Orduan, ikusiko da bera kokatuko duke. Anagore, nola ikusten duzu gai hau? Nik ikusten dut, bide honetik ikusela. Lan asko da ondion etxeko, baina artizarra moruko plataforma bateaz, bidi hortik jungo da. Aurra segi, bertatik. Eitziar, zuk? Gutxi gora berdina, momentu honean gabiltzala, nintzen zait gero eta divulgazio gehiago egiten dela euskeraz, gero eta maila paregabekoa, bai ahoskoan, bai idatzizkoan, nik uste jendeare bai gero eta konsienteagoa dela ez, badagola hori, bai hitzaldiak sortzeko edo preparatzeko unean, gainera orain da, zerrenda bat baldin badaukagu nora joan zeini deitu are hobeto, baina motor hori martxan dago, gero eta divulgazio gehiago egiten da euskeraz, eta nire iruditzen zait oso momentu egokian kokatzen dela proiektua. Bukatzeko, orain digan izena eman ez dutenei edo? Bai, animatu eta... Esan du, lehenengo hilabete egitsi behar deula. 6 hilabetetan, urte. 6 hilabetetan, hori da. Bai, eman izena, kuskuseatzeko, badaukat bat esaten duena Facebook dela gizakiak kuskuseatzeko asmatu den teknologia definitiboa, ez? Eta, nik uste dut artizarra badela kuriositate zientifikoa daukan edo zeinentzat, kuskuseatzeko errenta txukun bat, beraz aurrera eta goitorri. Ni animaten zatxuet, benetan zenbat eta gexa egon, asko estresna erabilgarriago izango da. Orduan argi da, gure esku gongo da artizarran arrakasti. Osea, benetan izena emon eta animatu da nuke parte hartzea. Txala bero bat, mila esker. Zuen ekarpen negatika.